Kaixo pirata! Gaur goizean, aste nagusi pirataren aurkezpena egin dugu, kofradia ezberdinetako kideek. Jaia, abuztuaren 8an hasiko dugu. 9 egunetan zehar, itxasotik plazara salto egin eta Donostia osora zabalduko gara. Aurten, berrikuntza ugarirekin gatoz, eta Donostia kolorez bustitzeko egitarau oparoa osatu dugu. Beraz, ez galdu aukera, animatu eta parte hartu! Itxasotik plazara, gora Donostia pirata!